eta laugarren tokian Ibaika salkatu da. Lehenengo 3 banderak, lehenengo 3 finaletan Gipuzkoarrek irabazi dituzte, laugarrena Bizkaira joan da. Gizonezkoen lehenengoa. Ea sailkapena ikusten dugun. Txapeldun infantil mailan Deusto, 4 minutu eta 37 segundo. Orio bigarren, segundo eta 40 eunenera. Tolosaldea hirugarren, ia 3 segundora. Eta Ibaika laugarren, ia 9. Kadete mailako mutilak prest dira, hauek estropada eremuaren beste aldetik abiatuko dira, 1500 metro osatu behar baitituzte. Beraz, 3 luze eta 2 ziaboga. Lehenengo kaletik Bermeo, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik San Juan, eta laugarren kaletik Tolosaldea. Kadete maila da, iaz ez atzo Tolosaldeak egin zuen demorarik onena, San Juan bigarren izan zen, Ondarroa hirugarren, eta Bermeo laugarren. Normalean, bezperako denborek balio izaten dute. Norbera non dagoen erakusteko egokiak izaten baitira. Baina aurreko estropadan ikusi dugu, gora behera handia izan dela. Lehenengo luzean Tolosaldea nabarmen aurretizelako, baina gero erabat irauli du sailkapena Deustuak. Hor dira Bermeotarrak, Eneko, Bilbao. Patroi dutela, bigarren kalean Ondarroa, Mikel Azkarate patroi. Hirugarren kalean San Juan, Gaizka Brea patroi, eta laugarren kalean Tolosaldea, Mikel Malkorra Lemazain. Gipuzkoako txapelketa Tolosaldeak irabazi zuen, eta Ondarru Bizkaikoak. Hemen irudi arraro ikusten ari gara, ez? Lehenengo luzea ikusten dugu monitoretik, ezkerretik eskoira, ez? 1500 metro nola diren, besteak lehenengo ziaboga ematen duen hortatik irteera eman, amaiera denak leku berdinan egiteko. Laugarren kaletik nabarmendu nahian dabil Tolosaldea. Gipuzkoako txapeldunak dira. Iazko txapelduna Euskadikoan Mundaka, baina gaur Mundaka ez da finalean. Eta berehala ditugu, hementxe dira lehenengo ziabogan aurreneko luzea osatuta. Tolosaldea, San Juan, Ondarroa eta Bermeo atzean geratu da. Lehenengo tokian hori bai, Tolosaldea, baina oso maniobra irekia joan egintzaio batela Eneko Bilbao hori, haizea alde duela eta asko hurbildu zaizkie San Juan darrak. Nik uste dut horre lehian 103etatik Ondarroa Pasai Donibane eta Tolosaldeatik hirugarren kaletik Pasai Donibaneko mutilak ziaboga hobeago egin dute, eta ia batera atera die laugarren kaletik Tolosaldearekin. Lehia ederra hemen ere, batez ere lehenengo 3 ontzien artean, Bermeo apurren bat atzerako geratu delako. Hemen ikusiko dugu berriz ere, lehenengo ziaboga, aurrena zen nabarmen Tolosaldea, baina haizeak zabaldu egin du, ontzia zabaldu hasi egin dio, eta ikusten da horre hirugarren kaletikan Pasai Donibane ziaboga asko txukunago egin dula, eta brankak ia batea da. Eta Ondarrutarrei ere joan egintzai askoz ere trebeago aritu da Pasaitarren entroia barka, Gaizka Brea. Egokiago, zuzendu du batela, eta asko hurbildu zaio Tolosaldeari. Bigarren luzean nola diren, segundo bat eskaez Pasai Donibaneri, baina alde txikiagoarekin irten dira. Ondarroa ia 2 segundora, Bermeo ia 3. Tolosaldeako dituzu horiek, laugarren kaletik ari dira. Itxuraz, estropada honetako garaile ere Gipuzkoarra izango da. Baina
iria erosi horretik zintzarria erostea ez da komeni izaten. Eta kirolean askotan gertatu izan zaizkigu horrelakoak esate baterako gaur bertan aurreko estropadan infantil mailakoan gertatu dena ikusi besterik ez dago. Tolosaldea, Pasai Donibane eta Ondarroa. Ondarrutarrak Bizkaiko txapeldun dira. Tolosaldekoak Gipuzkoako txapeldun. Bandera nora, Gipuzkoara, Bizkaira. Bigarren luzea egiten ari dira. Ziaboga eta azken luzeari ekingo diote. Tolosaldea orain ere lehenengo tokian. San Juan bigarren, Ondarro hirugarren, Bermeo Estaurruti laugarren. Orain Tolosaldekoak aurreneko maniobra baino hobeto moldatu dira, San Juandarrak ere ondo. Bermeo laugarren eta hurbil xamar. Baina lehia itxuraz Tolosaldea eta San Juanen artean dago Ondarruren baimenarekin. Bai, kanpoko kale horretatik dago lehia, ez? Pasai Donibane hirugarren kaletik eta Tolosaldea laugarrenetik, ez? Lehenengo luzea hobeki egin dute Tolosaldekoak, baino Ziabogan akats txiki bat egin dute eta Pasai Donibaneko basartu egin zaiote horrez, baina ikusi da bigarren luze horretan berriro ere beste segundo bate ateratzea lortu dula Tolosaldeak eta ikusi berre azken luze hori, ez? Azken luzean dira bai. Hemen jo beharko dute, jo beharreko guztia, bandera eramatekotan. Ia segundo eta erdira, utzi du Tolosaldeak San Juan. Ondarroa 3 segundo pasatxora, eta Bermeo ere, hasiera baino hobeto bigarren luzean. Tolosaldea, txapelaren bila, iaz juvenil mailako irabazi zuten, azpiko maila horietan lan bikaina egiten ari direla urtero erakusten dute Tolosarrek. Eta aztegi indartsua dute San Juandarrak. Hauek beti bezala urteetan aldatu ez den lana da hori gazte mailan. Beti lan ona egin eta mutil asko atera izan dituzte hortik gero trainerura igotzeko. Bai, arrobi lana asko zaintzen dute eta nik uste dute ohitura handia dagoela, ez? Jende mordo bat hurbiltzen da eta nola fijoan hala aulki mugikorrean jende pila bat ibiltzen da pasaialde horretan. Dotorea ikusten ari gara, azken txampan, azken paladak dituzte, Tolosaldeak eraman aitu, bandera etxera, San Juan eta Ondarroa bigarren tokirako lehian, Tolosaldea txapeldun. Euren zaleen poza, ikusten ari gara hemen aurrez aurre, San Juan bigarren, Ondarroa hirugarren. Laugarren azkenik, Bermeo, eta ederki ospatzen ari dira Tolosaldeako arraunlaria batetik batelean bertan etzan da, besoa galtxata eta lehorrean dauden zale batzuk ere bai. Bai, horre, lehenengo Ziaboga horretan pixkat arriskuan ikusi dute Ziaboga txar horren ondorien Pasai Donibane hurbildu intzaiotela, baina nik uste ja beste hurrengo luzean pixka bat diferentziak markatu dituzte eta azken luze hontan lortu dute ja irabaztea dudari gabe. Tolosaldeak bigarren txapela du gaur, nesketan infantil kadete mailan irabazi du eta orain kadete maila baina mutiletan. Hor Tolosaldeako zaleak eta sailkapena ikusiko dugu berehala Euskadiko txapeldun honen bestez. Kadete gizonezkoetan Tolosaldea 6 minutu eta 45 segundo. Pasai Donibane bigarren 3 segundora, Ondarroa hirugarren 4 segundora, Bermeo laugarren 9. Juvenil mailako 4 ontziak prest. Plentzia Uribe Kosta lehenengo kaletik, San Pedro bigarrenetik, Itsasoko Ama hirugarren kaletik, eta Mundaka laugarren kaletik abiatu dira, 4 batela. Eta orain arte ez bezala, hemen bizkaitarrak nagusi dira. Bandera nork eramango duen ikusteko dago, baina 4 ontzietatik 3 bizkaikoak dira, eta Gipuzkoar bakarra dugu San Pedro. Gipuzkoako txapelketan, juveniletan, Zumaiak irabazi zuen. Bai, bigarren Tolosaldea eta hirugarren Pasai Donibane. San Pedro 5. geratu zen, baina atzo lan ona egin zuten San Pedrotarrek. Sailkatze
estropadan, eta gaur hemen dira Bizkaitarrekin batera. Mundakak egin zuen demorarik onena barka, San Pedro segundo pasatxora, ia segundora bigarren izan zen, Plentzia hirugarren eta Santurtziko Itsasoko Ama laugarren 7 segundora. Hori bai, laugarrenetik zazpigarrenera, begira, 4 segundora, 7 segundora Itsasoko Ama, 5garren Elantxobe 7 segundora, 6garren Zumaia 7 segundo, eta erdira Tolosaldea 7garren 7 segundo eta erdira. Eunenekoek erabaki zuten eta 3 ontzi kanpoan geratu ziren. Parekotasun handia, lehia estu izaten da ontzi txiki hauetan. Egungo txapelduna Tolosaldea da, baina Tolosaldea ez da hemen, eta Bizkaiko txapeldun juvenil mailan Mundaka. Mundaka bai, laugarren kaletik ari da, Elantxoberi Bizkaiko txapelketan 7 segundo atera zizkion, baina Elantxobe etzen sartu, 3garren Plentzia izan zen Bizkaikoan eta Plentzia hemen da, eta esan bezala, San Pedro etzen Gipuzkoako txapeldun izan ez da gutxiagorik ere, baina atzo finalerako txartela lortu zuten. 2000 metro egin behar dituzte, 4 luze eta 3 ziaboga. Eta San Pedrotarrak aurretik dira. Plentzia ere hurbil, 2 minutu eta 12 segundo, Plentzia segundo eta 30 eunenera, Santurtzi 3garren, 3 segundora, eta bertan da Mundaka bera ere. Bikain hasi dira San Pedrotarrak. Bat ere beldurri gabe. Egurrian, zaten den bezala, lehenengo luze horretan, diferentzia lortzen dunak, gerorako ere arriskua dago, lehenengo ematen dunak biderre emateko arriskua du, eta hor ikusi da, bigarren kale horretatik beste dena baino lehenago irten dela ziago horretatik. Kontrakoa gertatzeko arrisku ere badu, lehen infantil mailakoan ikusi dugu, Tolosaldeak egin duen lehenengo luzea, ikaragarria izan da, denak ez ustean harrapatu gaitu denok, eta nik uste dut bertan zirenak ere bai, alde handiarekin zelako, baina gero bigarren luzean antzeman diote aurrenekoan egin dioten alegin horri. Orain zertan diren, San Pedrotarrak egin du bai lehenengo luzean denborarik onena, ea bigarrenean zer gertatzen den. Aitor Cardona da Plentziakoen patroia, Xavier Puertos, San Pedrotarrena, Iñigo Pascual. Santurtziarren Lemazaina eta Xavier Matilla Mundakakoena. Bigarren luzea osatzen ari dira. San Pedro eta Mundaka aurre hartuta orain laugarren kaletik nabarmentzen ari baita izan ere Mundaka bera. Bigarrenetik San Pedro eta zertxo bait atzerago Santurtzi eta Plentzia Uribe Kosta. Mundaka apurka badator. Pare-parean dira San Pedro eta Mundaka. Erritmo azkarrogoan, Mundaka berrogei paladan eta San Pedro 38an. Bikain San Pedro lehenengo bera, Plentzia eta Mundaka nahiko parekatuta. Eta aurre hartu dio, lehenengo kaletik Plentziak laugarrengo Mundakari. Kosta zaie irteten, Tan geratu dira Mundakakoak eta San Pedro aurrera dijoa. Eta leheno boi Mundaka bali mazun aurkakoa San Pedro, orain lehenengo kaletik Plentzia, Ziaboga hobeago eman du laugarreneko Mundaka baina. Maniobraren, ziabogaren garrantzia aipatzen ari gara, hain estropada laburrak izan da, askotan erabakigarriak izaten dira. Bai, ontzigo txikia die, harineak eta hor azkarren mate horrek diferentzia sortu egiten du. Traineruetan ere 20 minutuko estropadan tarteka gertatzen da, eta sekulako garrantzia izaten du une horrek atera kontuak. Hemen ziabogak eta egiterakoan bada aldea batzuek behar bada zera eramaten dute, arraun txikia, espaleatzeko arrauna eramaten dute, uste du seniorretan San Juan Darrek hori egin zutela Gipuzkoako txapelketan besteek ez, hori aukeran.
Aukeran da, batzuk ontzia txikila denez, buelta ematen, ziabogori ematen ez da oso zaila izaten, lemazainek ez doin beste lan egin behar, eta dudari gabe arraun txikila sartu ezkio, lagundu egiten da, bestaldea horrek du alderantziz, arraunlari batek, arraunek egin gabe dagola, eta hor dago nola moldatzen den, batzuk ohituran arabera, ez? Zuriz, batel zuriarekin, Mundakakoak, laugarren kalean, San Pedrotarrak, bigarren kaletik ari dira, eta Mundakakoen eta San Pedrotarren arteko lehia dugu itxura batean bintzat, Plentzia Uribe Kosta ere ez da urruti, bigarren Ziabogak ala erakutsi digu, eta Santurtzi geratu da atzerago, baina ez erabat amore eman da, ez da gutxi horik ere. Mundaka bizkana, beste erabateko estropada egiten ari da, atzetik aurrera. San Pedro gogorrasi da. San Pedro keutxi egiten dio eta Mundaka berriz hori, Ziabogan galdutako hori aurrengo luzean errekuperatu nahi horretan. Errekuperatu nahi bai, baina ezin, San Pedro jarraitzen du eta lehenengo tokian. Eta hirugarren Ziaboga, bikain San Pedrotarrak, Mundakakoak orain hobeto, Plentzia hirugarren, ez da urruti Plentzia ere. Pare-parea Mundaka eta Arkote, eta atzerago hori bai, Itsasoko Ama. Segundo baten bueltan lehenengo hiru ontziak, juvenil mailako Euskadiko txapelketa dago jokoan. Ez dugu esan, baina mailaz maila bi honenek 15 egun barru Ferrolin izango den Espainiako txapelketan parte hartzeko eskubidea izango dute, hori bai, joango espadira, gaur bertan adirazi behar dute, ondorengoak, hirugarrenak edo laugarrenak aukera izan dezan. Traineriak ere hasi dira bestalde. Atzo Mutrikon egintzen lehenengo saioa, Ondarrabiak irabazizun seniorretan, eta gaurre bigarren saioa Mutrikun bertan ere bai. Honek ez du, atxedenik izango hemendik aurrera. Baptelekin batera traineriak, aulki mugikorrean ere badabiltza, eta ekainaren erdialderako, traineruak hasiko dira, ekainaren hasierarako, 19 uste dut San Miguel Ligako aurreneko estropada Bordelen izango dela, eta aurten inoiz baino lehenago. Azken luzean, San Pedro beti ere aurretik. Irtera eskiotik buru hartu du, eta horre batian Mundaka aurrengo luzean Plentzia horre urbildu zaio, baina burua mantentzen dute estopada buruan bigarren kaletik San Pedroko mutilak. Gogor dator Mundaka ere, Mundaka oiuka, alboan ditugun zale batzu. Mundaka eta San Pedro, Plentzia ez da urruti, baina urrezko domina. Mundaka eta San Pedroren arteko lehiatik irtengo dela ematen du azken txampa. Mundaka, San Pedro, Plentzia. Mundaka aurretik. Mundakak irabaziko du. Mundaka Euskadiko txapeldun. Amore eman behar izan du azkenik San Pedro. San Pedro bigarren, Arkote hirugarren, eta Santurtzi laugarren tokia. Estropada bikaina ikusi dugu hemen ere, mozioa izan dugu, eta berriz ere, buelta, irauli egin du Mundakak estropada. Borrokatu izan da, hiru luzeetan aurrea lortu balin badu mantentzea San Pedro, bigarren kale horretatik usten da azken luze horretan, Mundakak izugarrizko azken luzea egindula, eta aurre hartzea lortu du, bentaja politakin, Sailkapena ikusiko dugu azkar-azkar, gaurko 6. eta azken aurreneko estropada izan da, bakarra falta zaigu. Senior gizonezkoak, maila nagusiko estropada, ikusmin handia dago. Kaiku, Urdaibai, San Juan eta San Pedro, baina aurretik juvenil mailakoen sailkapena ikusiko dugu, txapeldun, Mundaka, ia 2 segundora, San Pedro tarra bigarren, Arkote hirugarren 4 segundo pasatxora, 11 segundo eta erdira, Santurtziko Itsasoko Ama laugarren. Gaurko azken estropada, senior mailako Euskadiko txapelketa jokoan. Lehenengo kaletik, San Juan bigarrenetik, Kaiku hirugarren kaletik, Urdaibai, eta laugarren kaletik, San Pedro. Bizkaiko 2, Gipuzkoako beste 2.
Atzo Kaikuk egin zuen demorarik onena, sailkatze estropadan. Euneko batzuren aldea besterik etzen izan, San Juan eta Kaikuren artean, Kaikuren alde. San Pedro hirugarren izan zen, Urdaibai laugarren. Uretako epailea lehorrekoa denak pres, bandera gora, hasi da! Estropada nagusia, lehenengo kaletik San Juan darrak Gipuzkoako txapeldun dira. Ez dute ligan batelik osatu, Gipuzkoako txapelketarako osatu zuten joan zen astean eta irabazi. San Pedrori aurre hartu zioten, Liga San Pedroak eraman du erraz. Eta Bizkaikoan Kaikuk mendean hartu zuen Urdaibai. Ea zer gertatzen den. Gipuzkoa Bizkaiaren kontra, baina hemen bakoitzak bere egingo du. Gipuzkoan auzoak, Pasai Donibane San Pedro, Bizkaitar txapelketa horretan ez auzoak, baina bai lehiakide zuzena Kaiku eta Urdaibai, ez? Eta lauak hemen ikusiko da gaurkoan nor baino nor ateratzen den hobeago, ez? Jonander Pontesta da San Juandarren patroia, Gorka Barela Kaikukoena, Aitor Etxebarrieta Urdaibaiko patroia eta San Pedroren batelean veterano askoa Juan Carlos Fontan. Mutilarina da Fontan, horixe komeni ontzi hauetan eta esperientziak ere balio du kasu honetan. 55 kilotik hori izan izkio, bale, orduan 55etik alik eta gutxiena, ez? Gogor atera da hirugarren kaletik Urdaibai, Bizkaiko txapelketan ere horixe gertatu zen, lehenengo luzean Urdaibaik 4 segundo atera zizkion Kaikuri, baina gero odolkiak ordainetan. Azken 2 urteetan Bermeo nagusitu da, 2008an Zarautzek irabazi zuen, ondoren Bermeo, Bizkaiko txapelketan Kaikuk mendean hartu izan du Bermeo, baina gero Euskadikoan ez. Ehar gaur zer gertatzen den, baina ez pentsa besteek ere, Gipuzkoako beste 2 ontziek, Izenez eta Kaiku eta Bermeo badirudi gehiago direla, azken urteetako ibilbidea ikusita, baina besteek ez dute ainarra zamore emango. Hirugarren kaletik Bermeo lehenengo tokian, 2 minutu eta 4 segundo, Kaiku bigarren, segundo eta erdira, San Pedro hirugarren eta San Juan laugarren tokian. Estropada utzi nahi du Urdaibaik, baina horren jakitun da Kaiku, joan zen igandean ez zuen amore eman Bizkaiko txapelketan, naiz eta lehenengo luzean behar bada estropada galdutzat ikusi, aldea handia zelako, esan dugu, ia 4 segundo ziren, eta batelak izateko aldea handia zen, baina azkenean Kaikuk mendean hartu zuen Urdaibai, segundo eta erdi aterata. Eta azkenean Kaikuk hori, 2 segundo ateratzea lortu zion Urdaibairi, ez da ezer, baina ontzi txikiagoetan bada zerbait, ez? Eta hemen ikusten da, hirugarren kale horretatik Bermeoko taldea gogor atera dela burua lehenbailien harrapatzea, ez? Hirugarrenez jarraian irabazi nahi du Bermeok Euskadiko txapelketa bateletan. Kaiku eta Urdaibai erdiko kaleetan dira, 2 muturretan, San Juan eta San Pedro. Badian alaxe daude, 2 muturretan, bat alde batean eta bestea bestean. Baina gaur tartean lehiakide gehiago dituzte. Kaiku, traineru gorriantzekoarekin, zertxo eta aurrerago urdinez, traineru ez, batel barka, traineruetarako ohitura bai eta batel gorriantzekoarekin, baina Urdaibai lehenengo tokian. Gorka Barela, makurtuta, mutilei aginduak ematen. San Juan darrak ere badatoz. San Pedro atarrak, etzaizki irigu ageri, baina hain dabiltza txukun asko laugarren kalean. Kaikurekin bateratxu, oraintxe, bigarren ziabogari ekin dio Urdaibaik. Badu aldea, Bermeoko ontziak, Kaiku bigarren, San Pedro hirugarren, San Juan laugarren. Eta San Juan darren aurrekoak, arraun txiki hartu eta lemazainari lagundu dio ikusi dugun bezala. Lau ontzioitatik iruk, ez? San Pedro arraun txikitik gabe ziaboga ematen duen bakarra, beste hiru taldeak arraun txikian laguntzakin, ez? Gipuzkoako txapelketan ez bezala, San Juan gaur
Gipuzkoako txapelketan, eta atzo ez bezala, atzo oso estu hartu zuelako Kaiku, San Juanek. Bai, eunenekoak ziren. Estropada guztian zehar aurretik ibili Kaiku, baino azken luzean 31 euneneko gatik Pasai Donibanek aurre hartu zion. Behar bada, hori adierazi nahiko luke ez da, bukaeran azken luzean indarra izango dutela, larina diera, eta behar bada bizitasun hori izango dute. Bandera irabazteko gehitxo iruditzen zait, aldea nabarmen xamarra delako, baina behar bada San Pedro hori irabazteko edo auskalo. Hor dira San Juandarrak. Bai, kajoire igotzeko gutxienez, ez? Baina aurretik denbora galdu eta bukaerako konfiantza horrekin ezin da egon, hobe da aurretik konfiantza izan aurretik goazela, ez? Hor Bermeokoen batelaren aurrealdean arraun txiki ageri da. Bermeo lehenengo tokian. Alaxe ziren gaur 8. Bermeo eta Kaiku. Baina lehenengo luzean 4 segundo, gero 1. Hirugarren luzean Kaikuk aurre hartu zion. Eta hortik aurrera Kaiku helmugara iritsi bat bitarte lehenengo tokian. Gaur oraingoz behintzat 2 luze eta erdi eginda, aurki hirugarrena osatuko dute. Urdaibai aurrendeko tokian, han ageri da San Pedro, baina hemen behar du Kaikuk. Eta lehenengo kaletik Pasai Donibane. Oso alde txikiak. Urdaibai, Kaiku eta San Pedroren artean. Oso ondo ari da San Pedro ere. Estropada bikaina egiten. Hirugarren ziaboga begiz jota dute. Urdaibai. Ea maniobra nola moldatzen diren. Itxia. 6 minutu eta 31 segundo. Bigarren Kaiku ia 3 segundora. San Pedro bostera eta San Juan 6 segundo eta erdira. Kaiku eta Urdaibairen arteko lehia, Urdaibairen alde, beti ere orain arte ikusitakoaren arabera. Bai, pixka bat buru hartu dute lehenengo ziabogo horretan eta eusten ari dira, ez? Diferentzia hundirik gabe, baino eusten beti aurrena eta azken luzea dutenez orain, denak azken alekin horretan, ez? Ikusten da, Pasai Donibanek lehenengo kale horretatik, koste egite zaiola, hori kajoire igotzeko, auzoko San Pedrokoekin lehia dauka, ez? Miguel Ángel Millares, Antonio Montenegro, Jon Elortegi, Fernando Rua, Urdaibaikoen batelean arraunean ari direnak, Aitor Etxebarrieta da patroia, baina Kaiku ez dago amore emateko, Bizkaikoan ez zuen eman, eta gaur ere ez du emango. Urdaibai, San Pedro, anagerizen 4. kaletik, Kaiku zertxo bet hurbiltzen, baina alde polita du, alde ona du Urdaibaik. Konfiantza handiarekin ziren, estropadari ekin aurretik. Gaur bandera Bermeora eramango du esan dit bakarren batek, Bermeokoren batek. Zerbait bazekiten eta gogor atera dira eta gogor amaitzen ari dira. Inorre gutxietu gabe hemen irakurri duzun izen horiek badira norbaitzuk, Beste kontxa irabazitakoak. Rua eta Mila Gesta, Elortegita, horiek esperientzia hondiko mutilak, ez? Eta aldean ditzen, itxuraz behintzat, Urdaibai irabaziko du, Kaiku gogor dator, lehia bizi-bizian, txampa, ikusgarria izango da Urdaibai eta Kaiku, gainera datorkio Kaiku. Hau ez da maitu, Urdaibai, Bai, baino... Urdaibai, txapeldu baina... Bai, Kaiku urbiltzen nahi Ea, epaiek, zer dioten... Urdaibai eta Kaiku azken txampa ikaragarri egin dute Kaikukoek. Nik esango nuke metro batzuk gehiago izan balitz, Kaiku gainea zijoan, Bi palada gehiagorekin nahikoa igual. Kaiku gainea zetorren eta... Ara hemen errepikaldia. Hor, badirudi Urdaibai dela, baina azken 3 palada horietan, begira, batelaren muturra nola sartu den, Urdaibai lehenengo tokian, Euskadiko txapeldun beti ere epailearen zain egongo gara, baina guk ikusitakoaren baitan Urdaibai txapeldun, eta hala baldin bada 3. jarraian gainera. Eunenekoak eta gutxi izango dira, baten alde o bestian alde. Eta denera 3. izango du Kaiku, 2000. urtean irabazi zuen azkenengoz. Euskadiko txapelketa bateletan, ea epaileek zer dioten,
bideo finisa aztertzen ari dira, eta horren zain daude, epaile bat ere inguratu zaigu, berriro ikusi nahirik, gure irudien bitartez, horre gertatu dena, eta ezin ba, emanaldia agurtu, txapeldun zein den esan gabe. Infantil kadeten esketan Tolosaldeak irabazi du, juveniletan Orio, San Juanek senior mailan emakumezkoetan, infantil mutiletan Deustoak, kadeteetan Tolosaldeak irabazi du, juveniletan Mundakak, eta senior mailakoa falta zaigu. Hor dira Urdaibaikoak, oraindik ez dakite irabazi duten ez duten, hemen atea itxi dute, eta erabaki hartu behar baita orain. Denak zain, baita jarraitzaileak ere. Atzean bandera emateko prest. Aitor Etxebarrieta patroia. Jakiten dutenean, batzuk edo besteek, Azepoza. Urdaibaikoekin goaz eta, bai, epaileak esan du Urdaibai. Urdaibai txapeldun. Urdaibai Euskadiko txapeldun, oraintxe, lehorretik esaten ari zaizkie, oraintxe jakin dute, hor Urdaibaikoen poza, 3. urtez jarraian, bateletan, Euskadiko txapeldun. Ea, denborak. Badauz, hortxe, denborak, 8 minutu, 36 segundo, 16 eunen Urdaibaik, denbora bikaina, Kaiku bigarren 32 eunenera, eta lehenengo tokirako leian, 3. ahaztu dugu. San Juan azkenean 3. 5 segundo eta erdira, San Pedro 4. 6 segundo eta erdira. Pozarren dira, Barka Urdaibaiko arraunlari eta zaleak, eta irudi honekin txe utziko zaituztegu jaun Andreok, estropada bikainak ikusi ditugu, batelak amaitu dira 15 egun barru Espainiako txapelketa izango dute, baina trainerilak ere hasia dira jada lanean, eta aurki traineruak, besterik ez, esker mila eskaini diguzuen arretagatik, urren arte ongi izan.